Guen lan mundutik, eredu batetik, bestera pasako gara, kooperatiben mundutik pasako gara, GKN gulan etxen duen enpresa multinazional bada, multinazional ingles bat, eta bueno, lantik horietako bat Zumaian daka. Eta bueno, gure bizipenak desberdinak dira, kooperatiba baten aldetik konparauta, gurean multinazionala izatetik, esan daiteke bertan zeuan, 86an, zegoen langile gehien erdalduna zen. Enpresa hori Zumaian egon edo beste nunbait egon etzan alderik igartzen, erabat erdalduna zen, baina pasan langile batzun aldetikan beti eskaera bat. Eta esan eskaera euskaraz lan egiteko eskubideare bermatzeko. Eta mugarri desberdinak egon dira, bidian, nik esango nuke mugarri ondienak izan dira guk gure baitan izan ditugun mugak apurtzia. Guk esan bezala langile ordezkaria naiz ni, eta guk hasieratik planteatzen genuen negoziaketa guztietan, puntu bat bezala bermatu behar zala euskararen normalkuntza enpresan. Baina hartu ginen puntu hori ez dala negoziagai. Guen enpresa baten euskaraz lan eitia ez da negoziatzen zerbaiten truke, edo egiten da, edo ez da egiten, edo borondatia da, edo ez da borondatia. Horren gukuko egin genio negoziatziei, euskararen puntua negoziaketetan sartzia. Eta, garai hortan, zuertatu zitzaigun ere bai, Urola Kostako mankomunidadetik, nentzala, Elujarren ekimenez edo, bultzadakin, euskara planak edo pixka bultzatzeko asmoa Urola Kostako enpresetan. Egia esan da, Urola Kosta oso eskualde euskalduna izanik, lan munduan erabat edo gehiengo erdalduna esan, enpresa hundietan. Hortik tiraka, enpresakin esan ginen, aprobetxatu aukera mankomunidadeak eta Elujarre bultzatzen duen euskara planentzako normalkuntza hortarako bidia ingo deu, eta lehenengo muga esan duena, gure baitan dauko muga esan, enpresan aldetik esate zitzaiko, guk ez dugu gatazkarik nahi, eta ze gatazka sortuko da. Azkenean erderaz lan egiten dunak, erderaz lan egiten jarraituko du, baina euskeraz lan egitea nahi dunak, euskeraz lan egiteko eskubidea edo bermatuko zai. Eta horrela zikina, poliki-poliki 2006an izan zen lehenengo euskera plana batzordia osatu ginuna, 13 urteko ibilbide badoiar, eta pixka eta aurkezpen bat engo dugu. Gure helmuga hortxe dago, zeru mugan. Horrun dagoela dirudi, lortezin. Haren bila ez da edozein irteten. Guk ordea, egunero alegintzeko ausardia dugu. Izan ere, elkar hartuta aurrera eginez, distantzia oro da labur. Norabide berean jarraitzen badugu, ez gaitu ezerk bidetik aterako. Bihotza honetan jartzen badugu, odeiak irekiko dira gure ibilbidean. Borondatea ez da nahikoa lortzeko. Derrigorrezkoa da jakitea. Besteek baino azkarrago ibili nahi baduzu, ikertu egin behar duzu, berritu egin behar duzu. Norbaitek ireki behar du bidea. Egun gauden lekuan bagaude. Aurrez, onaino ekarri gintuztenei esker da hori. Ikertuz, berrituz, haien ezagutza eta esperientzia eskeniz. Orain gure txanda da. Eman dezagun beste pauso bat. Elkar hartuta lan eginez. Ezagutza partekatuz. Prozesu oro, ekintza oro hobetuz. Egunero abagune bat dugu aurrez aurre. Eta ezin diogu alde egiten utzi. Zaila gaitezen. Aldaketei beldurra izan gabe. Izan ere historia kongi erakutsi digu, elkar hartuta aurrera egiten jarraitzen dugun bitartean, ez dela urra ezin dezakegun helbururik. Zumaia, GKN-ren euskalatxa.
Bueno, esan bezala, jekenen zumaian zaiten ditugu, automozioko fabrika bada, eta kotxientzako piezak eta ditugu, da multinazional inglesa, eta bertan 500 langile gaude. Esan bezala, gu euskera batzordia martxan hasi zanean, dana erderaz egitezan, eta bueno, mugak guginen eskaera hori gauzatu alizateko, enpresa zuzendaritza denak euskaldunak izan da, bueno, lehenengo atia irek izan, eta hasi ginen euskara batzorde bat sortzen, esan dako keskakin, gatazkari sortu gabeko ibilbidari martxe egiteko. Baina, bueno, lehenengo pausuak eman orduko hartu ginen, bai erdaldunen aldetikan, inulako posiziorik etzaguala, guztiz kontrakua, euskaldunen aldetikan eskartzen zan, eta, bueno, enpresak ikusi zuen, etzala alako oztoporik, eta, bueno, poliki-poliki hasi ginen ibilbeda bat martxan jartzen. Gure enpresan lehenengo lana urte batzutan, bizpairu urtetan izan zen, itzulpengintza utza. Dan erdera utzen zion, orduan karteldegiak eta dokumentazioa, eta danetikan itzuli egin behar izan zen. Hor, 2 urte ondoren edo, bai eukik inun, guk erabiltzen ditugun makinetan eta planuak eta fitxak eta programa aldatu behar zala, enpresak bai entzun inbertsio bat, fitxak eta guk guretzako egunero erabiltzen ditugun dokumentazio guzti hau elebitan jartzen, baina era berean gertatu zitzaigun multinazionaletik sarri etortzen dira komunikazio pila bat, informazioa diala, kursuak dirala, bazizian multinazional bertatik ere guk eskatu gabe euskeraz ere bidaltzen. Hau da, multinazionala da munduko 26 herrialdetan, eta azizian 26 herrialde horietan dauden hizkuntza ofizial guztietan bidaltzen. Gaurrek bai eman zion bultzada berezi bat, gure zuzendaritzari, ordura arte keskaz bizitzen zuen, ikusi zuen, etzala gatazkatzua, baizik eta jende euskaldunak beste jarrera batekin lan egiten du, zure lan hizkuntza, zure hizkuntza danian, ikusten zuen abantailak ematen zizkiola, eta gero ikusi zuen bultzada bazakala, multinazionaletik trabak jarri biharrian, multinazional bertatik ere bultzatzen zala bakoitzaren inguruko hizkuntza eta kultura bultzatzea. Eta hasierak urte horietan bai eman zigun, itzulpengintza guzti hori lantzeko hitzpila bat sortu, bilatu edo ibili behar izan ginen, gu jeken ez ginen bakarrak hiztegi propio bat sortzen gabiltzanak, gara jaietan bai bat zikautxoekin elai eta hauek ere antzeko egoeran geunden, eta hor sortu zen Elujarren koordinazioaren bitartez automobilgintzako hiztegi bat. Gaur egun hor sarean dagoena eta erabilgarri izaten jarraitzen duenak. Gero bai esan bezala, bai etortzen zaizkigun hori bat dokumentazio guztia eta bar erderaz etortzetik itzulpengintza lanak bukatuta edo bai erabak izan beste pauso bat ematia. Beste pauso bat izan zaina, zehaztia enpresak dituen hizkuntzarekiko irizpideak. Eta definitu zen 2011 lehen aldiz, jekeneren hizkuntza politika orokorrak zeintzuk izango ziren. Eta bai eman du beste pauso bat, adibidez, gaur egun dana inglesez esaten da, gurian antolaketa fisikoari edo layout edo deitzen diotena, lantegiko antolaketaren ardura dakana erdalduna da. Baina oso barneratua daka zeintzu diran enpresaren hizkuntza irizpideak, eta ez da gainean ibili behar, bedo zer gauza erten behar denean elebitan ateratzeko. Eta orduan, behin gure adibideen mentzat, itzulpengintza lan hortatikan aratago junganean, gure lan tresna guztiak euskaraz eiteko aukera dakaunean, bai eman deuna da, hizkuntza politika orokorrak zehaztuta, oin aurkitzen gara, beste fase batean dela, erabileraren fasean. Eta, pixkat hor, nire utziko diot hitz egiten ere, bai? Opa, komentatzen aizan bezala, hasik esan duen bezala, zure ama hizkuntza dan lantoki baten nahi baldin mazera lanin, lantoki hori zurie geixo sentitzezu. Orduan, zurie sentitzezunin lanina izan tokixe, lan haiteko erie, lankidikin eoteko erie, dana erabat diferentie da. Giza baliabide ikuspuntukin pixket, asko antzematea langile bat guztoa eroso da honin, eta
lan handixe nahi daen, bai euskara, bai berdintasun, bai gai sozialetan, ze azkenin, ez dugu aztu ber, 8 ordu toki baten sartute gaudela, baino danok gizarte baten parte gehala, eta gizartetik datorrena lanea emango deula, eta lanetik ateatze ditugun gauze danak kanpa emango ditugu baita. Orduan, bueno, hasi ginen pixket, gauze txikisek iten, emaitza ona eman debenak. Nomina atarixe gaur egun euskeraz dao, naiz eta Madriden dao enpresa, gure nomina emateuna, euskeraz ipinizun, bueno, aprobetxa usan, esan laike, benefizio hori beste enpresa batzuk emantzebela, ze, bueno, GKN nitxeko euskaratu zen, eta gero Euskal Herriko beste enpresa batzutan euskaraz erabiltzen nahi dioin nomina. Gero daukeu langileen atarixe fitxaketak, orduek eta barrik usteko, horire euskeraz daukeu. Langilik eunero betetze fitxa bat errelebu bukatzeanin, non ipintzeben nola jundan errelebuet, hori dan, fitxa hoxek eia euskaratute daude. Eta, bueno, gero, euskara batzordean presentzixe oso handixe da, gaur egu. Ilabetero lehiaketa atatzea, adibidez oin bertsoi lehiaketa bat dao, abenduak 3an bukaukoana, abenduak 3an abestu ingou, irabazteunak, euskara eguna ospaukoa, jangelan euskaraz egitasmu ere tarteka egin izen da, mai batzuk ipintzaile jangelan, mai hoxetan euskara praktikau nahi dunako horre xertzeko, eta euskara ziteko mai hoxetan. Eta, bueno, esan dako lehiaketak daude, euskara egunak, eta gero goindala 2017 engenun, esperientzi bat euki genuen, ulerrizketa aldaitzik erketakin. Eta oso emaitza positibuk eman ditu, eta geureratu nahi deu, ikerketa hortan pasauzana. Horri zentzan, bueno, geneuken langile bat, euskeraz pixket ulertzezun, baino etzan atrebitzen hitzeitea. Orduan, bueno, bere eguneroko lanin dao eserita beste 3 pertsonakin. Beste 3 pertsonak hartu zeben konpromisue pertsona horri euskeraz hitzeiteko. Orduan, bueno, hola pixkenak hasi zin, zailtasun, ze bat ondarrutara zan, besti asko jarra, orduan, pixket isixe zaio izen zan hitzeitezunantzat, aitzezunantzat baino zailtasun lortu da gaur egun sexixo hortan bilerak euskeraz hitzeie. Leno, beak, etzulako euskeraz hitzen eta bar bilera danak gaztelerazin, eta gaur egun sexixo hortan euskeraz die. Pixke zabaltzen nahi da ingurure, eta ikusi deu, olako gauze txiki batekin, osea, zuretzako esfuertzu ez da bat emati euskera hitzie, olako gauze txiki batekin area bat guztiz euskaldundu da naturalki. Ez erriteke, kontratazio berrik ez da egon, dana era naturalin egin da, eta oso esperientzi positiboa izen da, eta enpresa asko rekomendazio olako esperientzi bat probatzie, enpresan eta kaliene bai, ze kaliene jende askokin oitxuraz gazteleraz hitze deu, eta euskera zitzen aztegean naturalki euskalduntzea toki hori. Bueno, gero lehengo urtin aurkeztu ginen bikainea, eta atea genuen zilarrezko bikain. Zailtasun, ze egixe da gure enpresan euskeran presentzixe, ez da beak esplikau duen bezala, guk ezin deu pentsau gure enpresan euskera bakarrik egongoanik egun baten. Ezin eskue da, ze gure lan hizkuntza inglesa da kasu askotan. Orduan, bueno, guk bikaina aurkeztu ginen, pixket alde batetik zuzendaritzai erakusteko ze garrantzi dauken, urteko planetan sartzeko euskera, eta bermatzeko batipat, naiz eta gero lanin inglesez hitzein, beti ongola departamentu danetan, batemat euskeraz atenditzeko gai izangoana. Erosketetan, gure bezeruek, gure hornitzaileek, die inglesa, frantzesak, baina, bueno, euskaldun bat etortzen ma atie jotzea, bermatuta dago euskeraz izango zakola, eta hola departamentu danetan. Eta, bueno, egiz izan oso guztua geldi ginen, zilarrezko bikain eman ziguten, da oso guztua geldi ginen, eta ondo. Gero guretzako oso garrantzitsue da gure inguruniekin bat ikie. Prentzan azaltzie importantetzat jotze deu, ze inguruko enpresak
eredu bezala hartzeko aukera debe horrekin. Orduan, saiatzegea herrixen ekimen bat da honin euskerakin lotuta da ona, o erozein gauzetan parte hartzen, ze beste enpresake horrekin pixkanaka eredu bezala hartze zaitu be eta kontagiatzen juteie. Beste adibide bat, prentzakue, hau lehengo urtin herrixen parte hartu genuen, euskera bestela ez gara hitzaldi baten, hasi eta bisok. Eta, bueno, eta gero ja erronkak, aurrea behireko erronkak. Gure erronka, hombre, urrezko bikain, bueno, kristona izango zen, baina, bueno, gure erronka hortik baino geixo dijue, komentau deuna, zuzendaritzan implikazio eta lortzie, ez izetie zuzendaritza aldatzean egunien, ze gaur egun oso zuzendaritza euskaldune daukeu, baina aldatzean egunien bermaute otie euskaran presentzixe egongoala, lanpostutako euskara eskakizunek ondo lotzie, belarri prest jarrera lantzie, guk geure euskaraldi propixuen genuen esalaike, bueno, geure txapita dauzkeu, belarri prest eta zeakin, eta oso ondo funtzionau du. Guretzako euskaraldiko ariketa hori oso aberazgarrixe izen zen, leheno komentau duten beste ekimen horrekin batea, asko euskaldundu da, enpresie. Asko euskaldundu da, errelebo aldaketa bat egon dalako ere bai, ze hasik esan duen bezala, leheno garai baten Zamora neon, o Sumaixe neon, enpresie, o Zamora neon, o Sumaixe neon, iguela zan, dana gaztelera zan. Ze pasatze zan, jende asko etorri zan, kanpotik lanea. Gaur egun errelebo aldaketa bat egon da, gazte euskaldun asko sartu die, orduan naturalkire enpresa euskaldun duin da. Baina belarri prest eta olako ekimenak asko laundu digube hori bideratzen baita. Eta, bueno, euskara elagile eta erreferente izetiere gure helburutako bada, eta kontratazizun hizkuntza txertatzie komentauetan bezala.